Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Shalakaluko, Shurumilloan. Salatari, ontakatiyu. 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 Gora kakusai, gora kakusiña zikiña, eta gora intzortako txorondoak! Eta gora ni neu, kakusai, gora! Zer modu zaudete? Ederki baizue, guere poz-pozi gaude aizue, txintxo-txintxo, garbi-garbi eta hori bai, txukun-txukun. Ai! Baina ze txotxolokeria dau, Nagusi, errespetu bat, mesedez. Ara, tximino iztuna. Bai, egin barre, inozoa. Naturaren deia entzun dut, sustraien deiadarra. Orain gizon berria naiz. Gizon berria, tururu. Antzinako Matusalen ematen duzuta, Pepillo. Tira, bizitza modernoak bizimodua estresatu egiten digu. Alienatu, espiritua galdua daukagu ustela, eta bada garaia, ama naturaren magalera itzultzeko. Kontxo naturista bihurtu zara. Bai, gora natura, eta gora amalurra. Baina orduan, Pepillo, biluzi joan barko zinak, Biluzik? Osa, larru gorritan? En pelotas? Bai, ala joaten dira, eta juzko naturistak. Bueno, tira, ni naturista intzindaria izango naiz. Bizimodu primitibo egingo dut, baina dotore jantzita. Ongi da, eta orduan nun biziko zea, kalefazio zentrala duen kobazuloan? Voila! Etxe ekologikoa.
garbia, txukuna, erosoa, isila, eta barraskilo diseinuari esker, alde batetik bestera mugitu dezakezu. Zer, flipantea, ez da? Oso interesgarria bai, baina Pepillo ez alda txikiegia. Ez. Perfektua da, akatsi gabea. Eta gainera hermetikoa da, basapizti eta zomorroei sarrera eragozteko. Ongi da, Pepillo, ederra da benetan, ederra, arrazoi duzu. Baina nara, lagun guztiak zozketaren zain dazkagu. Ba noa, nagusi, ba noa. Trabatuta dago, nagusi, ez da bin, ezin dut atera. Pepillo, goraka tiratu behar duzu? Bai, baina ezin dut, trabatuta dago, egingo naiz, lagundu! Lasai, konzentratu ara, goraka zabaltzen da, bai, goraka! Pepillo, 8 arriskutsu bat ikusi duzula ematen duen, hau da, arpegia daukazuna, beldur arpegia. Bizitza primitiboa oso arriskutsua da. Hobe izango dut lehen nere makinista zereginetara itzultzea. Kitxo. Hobe izango duzu bai, gainera zozketa kutxa zure zain dakazu. Kromagnon, Neandertal, Australopithecus. Bai, benetan, Pepillo, makinari bezala hobe zaude, egin kasu, Ba, itzuloetara itzuliko gera. Ia ba, lagunok zozketari ekingo diogu. Ia ba, gaur gorriz nor arituko den. Lehenengo partaidea, ia ba... Iker Zuloaga! Iopa, Iker! Arratxaldeon! Zer moduz, ondo? Bai, nekatuta eritxiko zinen, ez? Horako esprinakin. Ederki ba, ia ba, bigarrengo partaidea nor dugun. Ba... Bigarrengoa beraz... Maider Moreno! Arnaz estuka, esprina, eska, ondo? Bai, ederki bat, talde gorria ezagutzen dugu, beraz. Oso ondo, orain tximino urdinen taldea ezagutuko dugu. Ea zein den lehenengo primitiboa, Izaskun Parra! Arratxaldeon, Izaskun. Arratxaldeon, kaixo, neska dotorea zerazu? Bueno, bai. Tximinoa, ez, oso neska dotorea, eta ea norko osatuko duen zurekin talde urdina. Maider Berridi! Arratxaldeon, Maider. Arratxaldeon. Zer moduz zaude? Ondo. Sasoitxu? Bai. Bai, postutzen gera. Ba, hemen talde urdina lagunok. Hor talde gorria. Ederki, edaren Pepillo hori kremaierak igotzeko ikastaro ebango diogu denon artean. Tak, bere ala jolasera atorriko gara. Ez du behar, Pepillo. Ez du behar. Guazen. Gora Kakusai eta gora Intxorta. Pikutara payasoak eta pikutara neska mutilinosoa. Zer, agertu aldira hiru mosketeroak? Edo hobeto esateko hiru moskelerdoak? Seguru gaur ere. Kanta naskagarriren bat abestuko dutela. Pintxo, edo zepitzuriatzera, edo antzeko txorradaren bat. Seguru, bai, gaur, boikota egingo dirego. Bai, boikota. Ia esan dano nirekin. Boikota! Zer da hau? Kanpina! Hau mauka! Niri beti gustatu izan zaizkit kanpinak. Bagian hau Intxortara eramango du.
Kaixo, karapaixo! Agur, beno! Esal gara ba, Irungo seme alabak agurtzera etorri, ba hori segiten nahi naiz, era klasikoenean gainera, Agur, beno! Mirri, kaskajualena, beti bezala arpa jontzen. Hori se gustatzen zaie ba, Irungo seme alabei, ez da baietz, arpa jotzea, bandidoak, tron-ton-ton-ton. Bai, Mirri, baina gu ona ez gara arpa jotzera etorri, kantatzera baizik. Nolako arrakasta! Oraindik ez dugu, hau asabaldu, Ikustera eta publikoa poltsiko handiagu! Hala da bai. Baina mil esker zuen harrera beroagatik, baina orain isiltasuna behar dugu, isiltasuna meskaz, Arra, soi txiribiton, honelako fansekin, abestu beharrik ere ez diagu, siesta eginda ere, txalotuko gaitiztek, jopera! Siesta diok, ideia bikaina izan diat. Ba, hemen martxan jotazu hasi aurretik, atxade pixka bat hartuko diat, Ike bai txiribiton, rinberan! Ederra panorama, Zuek biok hemen alferkerian eta ni lanean? Nobedadea, primizia mundiala, Lasai, nik entretenituko zaituzte, lasai. Mira, abesti polita, Karrakatxutxutxi makulatzaitete politxo tralala txoritamu, eta karrakatxutxutxi makulatzaitete politxo tralala txoritamu, eta horreinik gehiago, Toko la mitxolo lolo purrikala mumumusakala beratuta kukurrukusa. Toko la mitxolo lolo purrikala mumumusakala beratuta kukurrukusa. Zer duitzen? Ara, txirri alferrontzia, Azkenean, siesta egitea erabaki du, niri baimenik eskatu gabe, aixue. Giberandi profesionala, horixe. Eta bestea, musar erraldoia, gustura dago, potzolo. Txai. Eskolara joateko ordua da, dindando, ondandin. Estean atzek. Lasai. Badakit. Sistema honek ez du inoiz utz egiten, Mirri, txirbiton! Ehar dezagun eta eman dezaiogun dutxan askantze honi! Jupilas! Aukera politxa galdu diat kakusei desinfektatzeko, Baina ni gustora geratu nauk, motel, gustora! Zera, zigorra ederra eman diogu kakusein nazkagarri horri, Orain berriz, kantu lasai bat, kantatzeko gogoa ematen dit. Zer iruditzen zait, txikita jo? Ojo, Ni nau txikita jo, Asko jota. Ene txiki. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon bolonia.
pil sorta bat badaukat. Erdia emango dixot, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut, zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilim bombolon, bimbilim bolon boloña, bimbilim bombolon, bimbilim bolon boloña, bimbilim bombolon, bimbilim bolon boloña, bimbilim bombolon, bimbilim bolon boloña. Kaixo berri! Beste gaude, ja ba! Aizue, irrikitan gaude jolasean hasteko, baina hori bai, batez ere gure lehiakideak ezagutzeko. Talde gorrian ia bazin dakagun. Lehenengoa, Iker Zuloaga, za Iker? Bai, Iker, ia zenbat urte dituzu? 6, Sei, haizu, telebistako zein programa da gehien gustatzen zaizuna? marraskia, Marrazkiak eta txirrimirri eta txiribitonez? bai, Baita ere, ez da? Eta txirrimirri eta txiribitoneko zein da gehien gustatzen zaizuna? mirri, Mirri, zeatik? Bi hurria dalako agian? Bai, ederki ez aukera makala. Ia, ba, bigarrengo partaidea, Maider Moreno, Arratsaldeon. arratsalde, Maider, zenbat urte dituzu? 7, Zazpi. Zein da zuri gehien gustatzen zaizun pelikula? Barbie. Barbie? Jesus, ez aukera makala ere, ez tira ba, momentuz, animo biei eta txaloak, bezez! Ederki eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak, nordan eska polit gara jau. Idaskun parra, Taskun parra, aizu, konta egun zuzina zure zaletasunik handiena. dantza, Dantza egitea, oso ondo, programa egokira etorri za orduan, ze dantza mota egiten duzuzuk? euskalduna, Abai, eta non? eraiki dantza taldean. Eraiki dantza taldean, oso ondo, agur bat beraiei, eta nordan eska dotore hau? Maider berri di, Parkatu? Maider berri di. Ah, oso ondo, aizu, leheno kontatu didazu animaliak ikaragarri gustoko dituzula. Bai, Zergatik? oso polita dilerako. Politak direlako, eta zein da zure animali gustokoena? Katua. Katurik baduzuzuk? Ez, Ez? Ah, lastima, lastima. Baia, hemen talde urdina, hor talde gorria, eta Felipe atetik ateratzen! Ara, ateatzen nahi dela! Oso ondo, Etorri, etorri! Iker, zure txanda da. Beraz, beira, hemen zuen zubekua, hemen txe, hortxe jarri, eta hasi nahi duzunean, haupa Iker! Haupa, Iker! Ja ba, ba! Elkazitzea! Bi! oso Primera! ondo! Ja ba, hiru! Hiru! Ondo! Ja ba, oi! Ai! Haupa Iker! La! Lau! Ja ba, bo! Bost! Primera Oso ondo! naizea! Sei! Sei! Jesus, botera da puntaria! Ai! Ui! Ja ba, zazpi! Zazpi! Ongi! Ja, ui! Ja! Eta zazpi! Zortzi! Ongi! Behatzi! Behatzi! Ikan! Jesus, Iker, hau da punteria, behatzi sartu ditugun zira. Eta orain Maiderren txanda da, beraz Maider, hartu zure lekua. Eta hasi nahi duzunean, haupa Maider! Ba! Primeran! Ja ba, bi! Ongi! Ja ba, hiru! Hiru! Ondo aiztea Maider! Epa! Oso ondo, venga! Animo! Ui! Venga, Maider! Ja ba, la! Lau! Bai! Ja ba, Maider! Ui! Ai! Animo eta lasai, ez? Bost! Bai! Ja ba, Sei! Ongi! Ja, ui! Ai! Animo, Maider, konzentratu! Ai! Lasai, eh? Zazpi! Oso Ongi! ondo! Ederki, Maider! Zorion abioi, Ederki egin duzute. Zein lasai bakuan, eta orain talde urdinaren txanda da. Ja ba. Maider, izaskun, Izaskun, zuen txanda! Zure txanda, bai, hartu zure lekua, hortxe duzuta, eta hasi nahi duzunean, haupa eta Haupa! Ba! Ongi! Ja ba, bi! Primeran! Hiru! Hiru! Oso ongi! Lau! Bikain! Bost! Ja ba, sei! Sei! Oso Euskal da ondo! martxa! Zazpi! Zazpi! Ongi! Ja ba, ui! Animo! Zortzi! Bederatzi! Haupa Bederatzi! eta askun! Hamar! Eta... Hamaika! Primeran, hau da, omarka, Jesus! Ederki ba, Hamaika sartu ditu eta orain Maiderren txanda da, beraz, Maider. Hartu tokia, hortxe! Eta hasi nahi duzunean, haupa, Maider! Bat! Bat! Venga! Ui! Ja ba, Bi! Primera zabitza, Maider! Ui! Ja ba, ui! Ez sartu! Hiru! Bai! Ja ba,
da, guazenak aurrera. Azte finalerdia. Etorri, hau finalerdia auki duguna. Lagunok hauxe gertatu da talde gorrian Ikerrek 9 sartu ditu eta Maiderrek berriz 7, beraz guztira 16 puntu dira. Txalba baientzako ederki egin dut eta. Primeran eta ikusi duzue bigarren finalerdian Izaskuneka Maika ikatpusketa sartu ditu eta Maiderrek berriz 6, guztira 17 ikatpusketa eta talde urdinak gure final handia jokatuko du. Hori da, baina gure zaigu ikustatzen arpegi tristeak ikustea, beraz zuentzako motxila hau zorionak. Eta lagunok gu entrenatzea goaz final antolatzeko. Gero arte, agur! Oso ondo! Goze! ¡Gora Kakusai! ¡Loco! ¡Ua! ¡Ua! ¡La cola Kakusilla, chiquilla! ¡Gora Kakusai! ¡Oh! Eta batez ere, gora ni Kakusai! Kontuz, Txiribiton, kontuz. Ta? Non utzi duk txikita jori? Otarteko bat egin alduk txoixe horrekin. Ez daki non utzi duan? Ez daki ala? Aizu, ez da hor zuen artean egongo, ez da? Ja, begiratu ondo mesere. Zutitu behar bada eta begiratu aulki azpian dagoen edo. Baina begiratu deno, gurasoek ere, bai? Ez dago? Ai, Txiribiton, harrapatzen dudanean, bi belarriak gorria jarriko zizkioan. Ni bezalako gorriak ez. Ire sudurra bezalako gorriak, piperrontzio. Zer? Hor, ikusi alduk azkeneko aldiz? Barra bazkerin bat egiten nengoen, badaki zer egin dezakegu. Begira, denok ozen-ozenki dituko diegu deno batera Mirriri. Ados? Ea ba, bat, bita iru. Mirri! Berriro! Mirri! Askoz azere ozenago, tira, askoz azere ozenago. Bat, bita iru. Mirri! Mirri! Zer? Telebistari begira dagoela? Eta zer egon daiteke orain hori ikusten? Iparraldearen orena? Eguraldia? Firinfaran? Trikitraka, trikitron? Hori ezinezkoa da, Txiribiton. Ezinezkoa da. Mirri ezin daiteke gure saioko ikusle izan. Protagonista baizik. Protagonista. Bai, protagonista sekundarioa. Tira, bai. Ietan gaituk artista principalak. Baina azken finean Mirri ere protagonista du. Eta 5 segundutan hemen ikusi nahi diat. Ai, amatxo maitea! Kakusai dator! Lagundu! Metxedai, lagundu! Ai! Lasai, Mirri, lasai. Petardoa guk jarri diagu, batzuetan telebista gehiegi ikusten dualako. Hori egia da, baina batzuetan telebista gehiegi guztiok ikusten dugu, ez da zuek ere bai, Beraz, badakizue tarteka zer egitea komeni den, ez da? Tarteka telebista kli-kla itzaltzea komeni da. Txibiton, telebista kla-kli itzaltzea bai, baina trikitraka-trikitron amaitu eta gero, babolio!
Klikla, klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, klin, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xerasu telebista. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, klin, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko, Egin esaxokera, ez ikusi sobera. lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. Programa honak hautatuta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, klin, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Hemen gaude berri! Eitxe, aizue, ikaslehiaketaren final handia antolatzera gatoz. Baina lehenik, gogora ditzagun zeintzu diren gure finalistak. Lehenengoak Izaskun Parra izena edo izue. Etorkizunean dantzari aparta izango da. Momentuz, agurra eta maki txiki dantza ederki dantzatzen ditu. 10 urte ditu, beha Irungoa da, eta irabazteko asmoarekin dator, beraz, txaloa beretzako! Primeran eta hona hemen gure finaleko bigarren partaidea Maider Berridi 7 urte ditu berak, Irungoa da, Elatz eta ikastolan ikasten du, eta jaunartze egiten duenean Eurodisneyra joango menda oporretan. Eta hori bai, gere gelako lagun guztiak agurtu nahi ditu beraz, emaiogun txalo ikaragarri bat! Ederki eta orain finala jokatzeko, gure trena besterik ez da falta, Felipe! Ia baitasun, etorri nirekin. Finalekin hasiko gara, bai? Hartu lekua, hemen duzu hori da. Eta hasi, nahi duzunean, hau baitasun! Bat! Erki! Bi! Baitasun! Jaba! Hiru! Jaba! Lau! Bi! Bost! Oso, gizaditza! Sei! Bikain! Bi! Jaba! Zazpi! Bai! Jaba! Zortzi! Zezu dizkala punteria! Bederatzi, neska! Jaba! Amar! Jaba! Oi! Eta sartu 10 guztira! Ederki zazu! Zorionak, etorri nirekin! Lasai! Ederki ba! Venga. Izaskunek 10 sartu ditu, eta orain ikus dezagun Maiderrek zer egiten duen. 1, 2, 3, hasi nahi Aupa duzunean! Maider! Bat! Ui! Iaba Maider! Ai! Iepa! Animo! Epa! Maider, lekutik hori da! Ui! Venga. Animo, lasai! Bi! Bai, bai! Iaba Maider! Hiru! Kontzentratuta lasai, Lau! Ongi zabiltza! Bost! Iaba! Sei! Ongi! Zazpi! Primeran! Zortzi! Oso ondo! Ederki, Maider, zortzi guztira! Tira balagunok, finala bukatu da, gozanak aurrera! Ia zer gertatu dan finalean, Izaskunek 10 sartu ditu eta Maiderrek 8, beraz, gure gaurko garailea Izaskun dugu! Txaloa beretzako! Ederki egin duzu, ia opariak Oso ondo! ondauden! Eta orain, txingo oparia. gure opariak! Ederki! Oso ondo, ba, Maider Berridik, gure oroigarri bezala, raketa dotore asko eramango du opari bezala etxera, eta zuen txalo ikaragarria! Hori da! Eta Zorionak. Izaskunek erakutsi duen punteriakin, txirrin nau irabazi du txaloa beretzako baita ere, eta lagunak guk oparia gozatzea guaz. Gero arte, agur! Guazen! Guazen!
Ariato. Jata! Eza! Zein da munduko karatekarik onena? Esan beldur barik, ni neu Kakusai! Jata! Aza! Gaur, betirako jubilatuko ditut hiru payasoiek. Ariato, intxorta! Ariato, Kakusai! Jata! Segi putin egiten, txirbiton! Hau, putin egitea komenigarria da osasunarentzat. Osasunari golak sartzea komeni saiok, Galdetu bestela El Basko Agirreri. Baina golak sartzeko oso ondo etortzen da korrika ondo egitea ere. Ai, bala. Non sartu zarete zitalalenak? Zer? Ze? Zuei niri adarra jotzeko asmotan etorri zarete, ez da? Atzean daude ziur? Kanteak. Inusentea. Mirri eta txirbiton. Kirola egitea gauza, benetan sanoa da, bizitza sanoa eudikitzeko. Nik adibidez, beti da nik egin dut kirol asko, eta horregatik nago sano. Eta hainbat domina irabazia ditut gainera. Txirri, begira, barkatu baina, txirritonek arrazoidik. Gu ez gaituk fotina egiteko jaio. Ez txibito eta ni ere ez, Eta gainera, ni adarra jotzeko sortua bai naiz. Eta dominak ez zaizkiu importa. Horrela jarratzen baduk, askar batean, kokoloen superkopa irabaziko du. Egia, txiribiton. Gu nahiago diagu, fotina baino gehiago, lotina! Ariato! Hori, eta ire familia guztia, por si acaso! Mirri mesedez! Persona dizkide hau japoidarra duk, eta japoniarren hizkuntzan Ariatok kaixo esan nahi du, kaixo. Japoniarra, orduan, errealeko Lin Shantzuren lengusua izango duk, Lin Shantzu korearra duk motel! Japoniarra edo korearra, igual duk, paisanoa dituk eta? Ni kakuka zuei lagundu. Kakuka gimnasio derra. Ariato. Sayonara, kakuka, sayonara. Tira, Mirri eta txirbiton, orduan, futin egin nahi ez duzuenez, gimnasioan egin beharko duzuen izerritan, Kakukak makina asko, zuek makina aukeratu. Ariato. Nikau!
kakuka zurekin. Kakuka zurekin, kakuka palanka. Ariato. Ariato. Palanka bat. Ariato. Palanka bi. Ariato. Palanka hiru. Ariato kakusai! Ia nola ateratzen zaren orain hortik txirria! Txipalu zein txortako nazkantea! Bai! Eta gora kakusai! Ia Hementxe amaitu da Inozoren karrera, zaunara! Termostatoa igo, 50 gradu, eta urtu egingo da. Ariato intxorta, ariato kakusai! Ixo! Ari... Ato! Ia! Ariato, mirri turulato! Hari, ato! Ia! Ariato, kakuka atontato! Ia! Jalisco no te rajes! Gopelaz, kakuka japoniarra izango da, baina indiak bezala hitz egiten du, Kaka esarra, tripa utzi dit, nire Isabel gizara joa. Kakukak, zu zendatu. Kakuka, sauna polita, zu sauna barrura. Ariato. Termostatoa igo, 1 gradu, eta urtu egingo dira, evaporatu! Ariato intxorta, ariato kakusai! Ja! Begira nola dagoen tonto potoloa. Aingerutxo bat ematen du, baina nik badakit nola utziko dudan jokoz kanpo gorila hau. Edari isotoniko pozoinduarekin. Txiribiton, miraria da, gurendik bizirik egotea. Segunetan orentzako, miraria baino gehiago desgrazia galanta izango du. Ariato. Hau edatzen duenean, txiribiton geratuko da, desgraziato. Ahí bala, nun dago txiribito? Nun dago tonto potoloa? Baina, nork utzi du saunako atea zabalik? Zein izan da aztakirtena? Ez dakizue, beroa galtzen dala eta horrela eziko ditute gozi inusente hauek. Nun daude? Txirri, bere!
Ariato! Kakusai eskatxuflato! Ariato! Ariato! Kakusai eskatxuflato! Ariato! Ariato! Kakusai eskatxuflato! Tximistaren jainkua! Sua! Sua! Aski da, Pepillo! Orain ere historia horreko txotxolokediak egiten edo? Ez, kaixo nagusi. Badakizu, akampada prestatzen ari nintzen, sua piztu, txistor batzuk erre, sutondoan kantatu, alabare, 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 alabare... Sua pizteko ez da horrelako babukeririk egin behar, kokolo! Mekatxiz! Itzela zara nagusi. Dida, sua piztu duzu. Bueno, honek antortxo olimpikoa ematen du. Ai, Pepillo, hartaburu jaio eta hartaburu hilko zara, Boy Scout prehistorikoa. Peli-peri deitu, irun guztiak iskaltzen hasi baino lehen. Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo, katutxo mispilla, gainean dago. Badago, bego, bego badago, txapata berri